Bai, Jon, hirugarren galdera ez, hondikan gaztea zea, eta adibidez, irudikatu politikaren munduan sartuta zaudela, eta Eusko Jaurlaritzan, Bizkaiko Foru Aldundian, edo Zeaniruko udaletxean, zinegozi edo alkatea zerala ez. Bai. Zer ideia, proposamen, gogoeta jarriko zenituzke, lehen sektorean hobekuntzak egiteko edo emateko? Bueno, batez be, lagundu, esaten daure lagundu iten daurela, lagundu bai iten daure, baina neurri beten. Laguntasunak etortzen dire beti, denpora asko pasaute gero, eta bai etortzen dire laguntasune, baina, ala nola etortzen dire. Eta gero, apurtxo bat ingo litiken aukenanik, bertati bizidenari eta administrazio bai apurtxoa kontrolau. Apurtxoa kontrolau zer dauen, zer ez dauen ondik ekarten da, zer ez dan ekarten daureko zu guztie. Esaten daure dana dela kilometro zero bertako bat hori dena. Baina hori kilometro zero eta bertako bat hori dena seguramente, fijo ez dakit, baina galduten da publizidadean. Telebizioan publizidadea agartzen da, periodikoetan edo papelan agartzen da, eta oso ondo dago eta oso polite da, baina gero benetan ez dakigun ondoan kilometro zero. Osea, adibidea tipinteko, materiora oinatirera, berdoguz, emetik eta 60 kilometro dauz. Hori adibide ikarbiena. Eta beste gauza asko bardin. Guk ezin dugu konpetitu produktorea hundiekaz, kanpoti atozen produktorea hundiekaz, beste prezio batzut daukiez. Orduen, bertako gure badugu, inbehar dugune da lagundu benetan. Beraz barik lagundu benetan. Eta Euskal Herri da mudukoa. Araba igoa, lapurtxoa, hau da, oso menditzue, larregitxi dau, eta hemen produzitako kosta egiten da. Orduen, bertakoa benetan gure badugu, benetan lagundin behar da. Benetan, esan bakarren lagunduten da zela ez, lagundin behar da. Eta nik ustentena da hori, bai laguntan da, baina berbaz gehiago ekintzakaz baino. Ni pentsat ekintzatara hartu da dela, eta hartu gauzu bat, eta ekintza horretara lagundu, eta aurrera pausu betemon. Ez dut ikusten pausu handi egirik emoten da bizenik politikoek edo agintariek, ez dakit aldauren edo ezin dauren, baina lehen sektoreari laguntako. Beste pausue behar da lehen sektoreak. Ostean, hemen desaparezingo da lehen sektoreak. Eskatuko zeneke koherentzia bat, ez? Koherentzia, ez? Itza, ez? Batez be hori. Koherentzia hitza, ze bai egingo dugu edo ez dugu egingo, eta gero atzenean pasatzen dana da, bai egingo dugu hori helduten da, emetik eta urte 2 edo 3 edo ez dakizen betera, eta bitarte horreitan, jente pilo bat galdu inde. Galdu inde, itxi indau, aburritu inde, edo ezin da aurrera atera bere negozioa. Eskerrik asko, Jon. Bai, zeuri.